Zenekarri dut izena, eta 6 urte bete nuenetik Barakaldon bizi naiz. Nire familiak, nire aizpak izan ezik, inork ez euskaraz hitz egiten, eta nik bakarrik eskolan erabiltzen dut. Horregatik, jaiotasunez hitz egitea kostatzen zait, eta lotxe ematen dit. Kaixo, ni Josu Izpuru naiz, Barakaldarra txikitatik. Minas ikastetxean ikasten dut D ereduan, beraz, euskaraz hitz egin ahal dut. Nire etxeko edo familiako partaide guztiek euskaraz hitz egin ahal dute, baina gure artean erderaz hitz egiten du. Euskaraldian parte hartu nuen audizi bezala, eta konturatu nintzen ez zuela parte hartu espero nuen hainbeste pertsona. Bai, konturatu nintzen ez nuela hainbeste hitz egiten.